Abenduan zehar askoren erabilera zuzentzen arituko gara. Askoren erabilera? Bai, denbora, beroa, hotza, mina eta horrelakoak hitzen bakaitzak dira eta ezin dira kontatu. Beraz, ez dugu asko erabiliko. Eta zer erabiliko dugu orduan? Txiki, handi, luze, labur eta horrelakoak. Nolakoa galderari erantzuten diotena, ez zenbat galderari. Ados. Ikus ditzagun adibide batzuk. Aiora, bukatu duzu zure zatia. Denbora asko gozan. Horaitxe daukatuko dut, itxoin pixka bat. Gutxi falta dago horretarako. Hotza asko egiten du, Mairi, itxi dezakezula ja, mesedez. Hotza asko egiten du, Mairi, itxi dezakezula ja, mesedez. Bukatu dut. Azkenean, gustatu zaizu, neska. Maztu!